Erronketarako informazioa bilatu behar dagunean, adimen artifiziala baliatu dezakegu tresna bezala. Fasea oso garrantzitsua izango da erronka bati aurre egiterako orduan, eta adimen artifizialak denbora horrezten lagunduko digu, eta ideiak emango dizkigu gure beharretara egokituz. Tresna honek dituen abantailien artean aurkituko ditugu abiadura eta eraginkortasuna, milaka informazio iturri arakatu baititzake segundu gutxi batzetan, horrez gain, ideia berriak eta irtenbide sortzaileak emango dizkigu, ikuspuntu berritzaileak eman ditzakelako erronka bati aurre egiteko, eta beste abantaila bat emango diguna izango da pertsonalizazioa. Adimen artifizialak bilatzeaz gain, informazioa interpretatu eta murrizten baitu. Bere biziko izango da prompt egokia ematea adimen artifizialari, eta prompt egoki bat lortzeko 5 puntu hauek kontutan eduki beharko ditugu. Lehenik eta behin testu ingurua, aldez aurreko edo sakoneko informazioa eman beharko baitiogu adimen artifizialari, zereginaren egoera eta helburua zeintzuk diren ulertzen laguntzeko. Helburu argia definitu beharko diogu ere, zehatz mehatz adieraziz ze lortu nahi dugun erantzunarekin, emango digun erantzunarekin, nahi den tonua edo estiloa ere definituko diogu berak komunikazio estiloa zeinen argi eduki dezan, irtera forma ere zehaztuko diogu erantzuna nola ematea nahi dugun esanez, eta erantzunaren zein xehetasun maila nahi dugun ere adieraziko diogu. Eta promptadoko betzeko estrategia bezala, garrantzitsua izango da idazkera, alde batetik idazkera, prompt bat idatzi beharko dugu, non gure beharrak zeintzuk diren zehazten dugun, beste estrategia izango da ebaluazioa, informazioaren kalitatea aztertu beharko baitugu, eta azkenik, azken estrategia jarraituko duguna izango da doikuntza. Hasieran eman diogun prompt hau, eman dizkigun emaitzetan oinarrituta egokituko baitu. Lehenik eta behin, ChatGPT baliatuko dugu erronka baterako informazio bilaketa egiteko. Orduan, zehaztapenak eman dizkegu prompt, sartu dugun promptean, eta zehaztapenak izango dira Euskal Autonomia Erkidegoko Lanbide Heziketako erdi mailako aurren primaketa digitaleko 2. mailako ikaslea bazina jokatu behar duela. Erronka batean parte hartzen ari zara, non albaitari klinika baten irudi korporatiboa eta honi dagozkion aplikazioak diseinatu behar dituzun. Jarraitu beharreko pauso guztien zehaztasunak biltzen dituen dokumentu bat sortzea behar dut, sortu ditzakedan 5 irudi korporatibo ezberdinen ideiak ematea nahi dudala ere esaten diot. Eta ideia hauek kontutan izan beharko dute albaitari klinikaren izena abere dela, eta besteak estilo garbi bat izatea eskatu dela, eta irudi korporatiboak jasangarria eta inklusiboa izan behar duela. Orduan, prompt honekin, ChatGPTek eman dit erantzuna, orduan, alde batetik ditugu, hori eskatzen dizkidan jarraitu beharreko pausoak, alde batetik izango da erronkaren azalpena, eta diseinu prozesuaren pausoak, briefingaren aztertzea, inspirazio eta referentzien bilaketa, kontzeptualizazioa, zirriborroak egitea, digitalizazioa, kolore paleta definitzea, eta tipografiaen aukeratzea. Eta gero eskatu dizkiodan 5 proposamen. Orduan edukiko dugu lehenengoa hostoaren besarka da, hosto baten barruan txakurtakatu baten silueta sortzea espazio negatibo bidez, bigarrena Power and Heart, inglesez proposamen hau, atzmarka baten barruan bihotz simplifikatua, hirugarren proposamena abere A izkia erekitzea animali baten aurpegi geometrikoarekin, laugarren proposamena bizitzaren zirkuloa, zirkulo baten barruan hosto bat, atzmarka bat eta bihotz txiki bat sartuaz, eta 5. proposamena abere natura, mendixka baten gainean, kokatutako animalia baten silueta simplea. Orduan, nik eskatu diot garatzeko 3. proposamena, eta hemen gero emateizkit markatu hori baino lehen, aplikazio korporatibo garatu ditzakedan ere esaten. Eta azken proposamen batzuk. Orduan nik eskatu diot garatzeko 3. proposamena, eta hemen esaten pixka bat zein izango da aukera nagusia, nola sortu dezakedan
markaren konstrukzioa, esan nahia, jasangarritasunaren integrazioa aukera ezberdinak ematen dizkit ere, eta bar. Eta honez gain, kolore paleta, eta oso martxan jartzeko puntuak garatzen dizkit. Eta hortaz aparte, eskatuko diot, bilatzeko horrelako proiektuak sortzen dituzten enpresak. Bilatu, horrelako proiektuak garatzen dituzten enpresak. Jarriko diot Gipuzkoan. Orduan, bilaketa horrekin ari zait, interneten bilaketa bat egiten, eta ematen dian erantzunarekin, bertan, emango dit, enpresa ezberdinen zerrenda bat egiten dit, eta gero, daukat aukera informazio honen iturriak begiratzekoa. Mentxe agertuko zaizkit, iturri hauek, eta informazioa nondik atera duen bilatzeko aukera eukiko. Gero ikuste zeba, bertan ere, esteka jartzizkiala, garatu dian informazio honetan. Eta hemen ikusten dugu ere, Google Maps atean, jartzeit, enpresaren kokapenari. Hortaz aparte, Perplexity tresna ere erabiliko dugu, daudela tresna bat egiten duna bilaketa sarean. Orduan, tresna hau baliatuz, eskatuko diot, Google bat erabiltza bezala, honek adimen artifiziala baliatzen du, bilaketa sakonak egiteko. Orduan, tresna honen bitartez eskatuko diot, 2026 urtean, irudi korporatibo tendentziak zeintzu diren bilatzeko. Ikusi ez agentzia dauden, eskatuko diot ere, tendentziak zeintzen diren bilatzeak, eta aztertzeare, albaitari kliniken sektorean, Gipuzkoan dauden klinikak eta euren irudi korporatibo estiloa. Hau, jadanik ere, informazio eman daukat, jaso dut, eta hemen ere, ikusiko genuke, badaukatela aukera, informazio iturrian begiratzekoa, eta zehaztekoa, eta nik ere, filtratzekoa informazio iturri hori egokia den, o konfiantzazkoa den, edo, piskat, emaitzan egokitasuna eta fidegarritasuna aztertu ahal izateko, onerako. Puntu hau eta hemengo esteka hauek ematen dizkit, lanketa hori egiteko ere.